hirugarren mailako ikasleak eta Hey Brother abestia eskainiko digute. Naroa, zu ondo konpontzen zara zure aizparekin? Bueno, Bani nire anaiarekin borrokak izaten ditut, beti nirekin sartzen da eta. Ni ere nire aizparekin izaten ditut nireak, Hirugarren mailako hauek eskainiko diguten abestia zeniden arteko harremanak lantzen dituzte. ea guk ere hortik zerbait ikasitugu. Txalo bero bat artista hoentzat. Oh, if the sky comes falling down.